markazio egun batean, ateratzen gara ofizinatik, aizkorak, forzipulat, mendi botak, eta baiketakoa, garrantzitsua. Identifikatu nun dagoen landarea oso prest, gaineko arbolak kentzeko, eta behingoz bere lekua hartzeko. Irekitzen zuen tarte horretan, haziak erortzen dira, eta badator landarea. Kontuan izaten dugu markatzerako orduan, ea txori edo beste animalien bat bizitzen ari den zuhaitzan, behin erabakita zehar bolkendu, nire lankideak forzipula hartuta neurtzen du zuhaitzaren diametroa. Nik apuntatzen dut, eta egin daiteke aizkoraekin 2 marka, bat goian, zuhaitzaren gainekaldean, eta sustraian egiten diogu beste marka bat, eta hor kuñoa inprimitzen diogu. Goiz bukaeran, markazioa bukatzen dugunean, horritzen ditugu altuerak. Beti mendiaren erregenerazio naturala begiratzen ari gara.